617. pasartea, Atlantikoaren erdian. Ontziburuak ez du ia lorik egiten, ordu luzeetan egoten da esna. Horrelaxe gertatu zitzaion, gau hartan, lagun baten aitari ere. Bermeoko ontzia handi batean zebilen, Afrika aldean. Gauez, ontziari norabidea eman, piloto automatikoa jarri eta Kamainara joan zen 3 orduko lokuluxka egitera. Helbiloa begi bat itxita eta bestea zabalik zer gerta ere. Ontziak abiadora txiki batean egingo zuen aurrera. Lotan zegoela, ezusteko batek esnarazi zuen. Ontzia geldi egin zen. Gizonak ezin zuen sinitsi. Atlantikoaren erdian baitzeuden. Pilotoa matxuratuko zen behar bada, eta olatuek kostara eramango zuen ontzia. Geldialdia, baina ez zen zakarra izan. Zarata handirik ere ez zuen atera, barkuak geratzean. Eta ondoko haitza joz gero, aterako zuen zaratarik. Zubitik begiratu eta ez zen ezer ikusten, gau ilunean, ez haitzik, ez da lehorrek ere begibistan. Goian zerua eta behean ura. Ontziaren brankara urreratu eta ohartu zen zerbait iluna zegoela uretan. Atzera martxa eman zuen eta aurkitu zuen ontzia geldiarazi zuen arrazoia. Bale bat zen. Erditik, bi eginda. Arrantzaleak ezin zuen sinetsi. Zer egiten zuen han baleark. Zergatik ezen ontziaren bidetik baztartu, normalean bezala. Orduntxe, ulertu zuen bere buruaz beste egin zuen baleak. Non? Eta ozeanoaren erdian.